Bigarren ariketa honetan, moten digute funtzio baten grafikoa, eta galdetzen digute ea funtzio hori periodikoa dan, zindan bere periodoa, eta funtzio horren hiru balio kalkulatzeko. Hora, x hiru puntu desberdinetan, balio emonda, kalkulatzea f, f-ren balio. Bueno, periodikoa dan edo ez, ikusten dugu bakarrik begiratuz, zelan zati konkretu bat errepikatu egiten dala. Bai? Hai da, salto handia, salto txikina, handia txikina, eta tamaino berekoa dira gainera, beraz badira periodikoa. Eta periodoa da, errepikatzen dan zatiaren luzera, hau da, zenbaki bat da. Kasunetan da, zerotik laura dagoen zatia, edo batetik bostera dagoen zatia, edo bitik zeira dagoen zatia, errepikatu itxen da. Horrek zene dau, bere periodoa dala lau. Vale? Ez du balio 0 lau tarte itxia edo lako bat ipintzea. Zan behar duzue, bere periodoa lau dala, zenbaki bat. Kalkulatzeko f-ren balioa x abidanean, x irudanean eta x bostean dago eta irudanean, ba, holan jokatzen da, x bidanean, ba, bi hemen dagoen ez, eta altu erargi dago 0 dala. Vale? Beraz, fb 0. F bost, ikusten denez, ez dugu ezer egin behar, baina F bost eta F lau periodoa lau denez, ken lau eginez, F bost eta F bat barrenak dira. Hai? Beraz, iru. Eta bosteun dageta iru, bueno, jakiteko bosteun dageta iru, zeinekin dan bardin, egiten duguna da, zati periodoa egin. Kasotan, zati lau. Zatik eta horren ondarra, iru, da, zeinekin dan bardin. Hau da, ametik bosteun dago eta girura, ba, ez dakitzen bat aldiz, lauko saltoak emoten dira. Beraz, F bosteun dago eta iru, eta F iru bardina dira. Kasunetan, bi.